Kaixo, Jon eta Mikel gara, Uni Eibar Ermua institututik, eta bideo honetan azalduko dugu nola instalatu PCI Express txartel grafiko bat. Bideo honetan PCIe edo PCI Express txartel grafiko bat zelan instalatu ikusiko dugu. Txartel grafikoa hemen ikus dezakegun gailua da, eta bere kokalekua ordenagailuaren kasaren barruan dago. Bere zeregina ordenagailuaren pantailara bideo seinaleak bidaltzea da. Ohartzen bagara, pantaila konektatzen den konektorea hemen daukagu. Zehazki, txartel grafiko honek bi konektore dauzka, VGA izeneko bat eta DVI izeneko beste bat. Pantailak daukan konektorearen arabera, batean edo bestean konektatuko dugu. Adibidez, hemen daukagun pantailak VGA konektorea dauka eta beraz hemen konektatu beharko genuke. Dena den badaude honen moduko egokigailuak, adibidez, DVI konektorea, VGA konektorea bihurtzeko. Txartel grafikoak, lehen aipatu dugunez, ordenagailuaren kasaren barruan dauka bere kokalekua. Bere konektorea bakarrik ikusgai geratuz kasaren atzealdean. Txartel grafikoa instalatzeko egin behar dugun lehenengo gauza, ordenagailuaren kasa irekitzea da. Korronte elektrikoa deskonektatuta dagoelarik. Kasa honek bi torloju dauzka hemen kenduko ditugunak. Torlojua behin kenduta, estalkia kenduko dugu indar apurtxo bat eginez ordenagailuaren barrua ikusgai geratuz. Ordenagailuaren barruan oinarrizko plaka daukagu, bere izenak adierazten duen moduan, oinarria dena ordenagailuaren osagaiak konektatzeko. Tartean txartel grafikoa. Txartel grafikoa hemen ikus ditzakegun erreten edo konektoreetako batean txertatu behar da. Berez, ordenagailu honetan txartel bat txertatuta daukagu ja. Kasu honetan Wi-Fi sare txartel bat. Hemen ikus ditzakegun konektoreak PCI izeneko konektorea dira, eta hemen ikus ditzakegunak PCIe edo PCI Express. Ikus daitekeenez, PCI Express konektoreek tamaina ezberdinak eduki ditzakete. Bi konektore hauek PCI Express ISA bat konektorea dira, eta honako hau PCI Express ISA masei. Konektore honetan hain zuzen ere txertatu behar dugu txartel grafikoa. Txertaketa egin baino lehen, hemengo xafla kendu behar dugu lehotxo bat irekitzeko txartel grafikoaren konektorea ikusgai lagatzeko. Xafla hau indar apurtxo bat egin eskentzen da edo kasa honen kasuan torloju hau kenduz. Txartel grafikoa eta oinarrizko plaka parean jarriko ditugu, blokeagailu hau atera eta indar apurtxo bat egingo dugu guztiz txertatuta geratu arte. Blokeagailua berriro sartuko dugu, sartu ez bada, eta txartela eta ordenagailuaren kasa lotuko ditugu torloju honen bidez. Ikus daitekeenez, ordenagailuaren atzealdean ikusgai geratuko da pantaila konektatuko den konektorea. Eta bukatzeko ordenagailuaren kasaren estalkia jarriko dugu, bere bi torlojuak erabiliz. Laburbilduz, hauek izan dira jarraitu ditugun urratsak. Ireki ordenagailuaren kasa, identifikatu oinarrizko plakaren konektorea, kendu kasaren atzealdeko xafla, txertatu txartela kasari lotuz, eta itxi ordenagailuaren kasa.